Manuela Jauregui naiz, Getaian gaude, eta nahi dugu pixka presentatu gure proiektu berria. Bueno, Juanjo nire gizona da, guk hemen itxasontzi bat dakau, Manuelak itxasontzia, eta bea kapitaneatzen du barkua, eta dedikatzera peska de artes menores, eta ni naiz neskatila, eta orduan dedikatzen naiz, itxasoko lanak egiten, eta arraina saltzen, eta bertako gauzak egiten. Momentu honetan, olarruai buruz nahi genu komentatu, hemen gaude instalazioetan, olarrua egin behar duen instalazioetan. Dela 10 urte hasi ginen guk olarrua lehortzen, eta da tradizionalki hemen Zumaian egiten den gauza bat. Nahi genuen pixkat mantendu tradizio hori, eta pentsatu genuen, guk ere olarrua gure produktu estrella esatea izarra da, eta produktu hori lehortu, eta gure merkatu txiki horretan segida bat eman. Baina guen dela 5 urte hasi ginen pentsatzen olarruakin egin dezake genula beste produktu bat atera. Eta bueltak emanez, pentsatu genuen sopa bat ateratzea. Baina sopa hori nola? Esata basan likido, pentsatzen genuen kaduzidadia, volumenak, eta lan asko zala, arriskuare gehiago zan. Eta nola txikiak egan, pentsau gendu lokal txiki baten, olarro prozeso da nahin da geu distributzia. Eta sopa deshidratatu hau lortu dugu egitea, eta hemen gabe... 5 urte egon geha probak egiten, aiatu arte oaingo momentu honetan, oain ikuste dugu dagoela merkatura ateatzeko moduan, zaporez, eta zea guztiak, detalle guztiakin. Eta, nahi genuen erakutsi guen pixkat, instalazioak nuen egingo den sopa hori, hondikan ez dakagu zea dana, falta zaigu makinaia, eskatuta dago, baina, biru dengoa berdu, guk dana poliki-poliki egiten egea, txikila gea, eta, dana... Gure idea zen, lokala Geteko portuen kokatzia. Gehien bat, barkua base puerto hemen daka, eta nahi genuen hurbiltasunagatikan. Giro txarra hori da. Produktuan manipulazioagatikan, freskuragatikan, komodidadiagatikan, eta getaria da, nire ustez, leku puntu bat oso interesantia, turismo mailan, eta infrastrukturak eta danagatikan. Eta gero produktu hori ere nahi dugu bertako produktuakin sopa hori bertako produktuakin kilometro zero, naturala, ekologikoa, orain eramaten dian produktu horiekin, Eta innovadoria, aparte. Eta innovadoria, I+D, zatean bezala, Eta hortako, kaukatu leku batian, dakaula mendila, dakau baratza, dakau itxasua, eta uste dugu daka puntu bat estrategikoa oso ona dela. Eta, kostatu zaigu, bere denboa konsegitu arte, lokal hau. Baina, hemen gaude, lokal txiki bada azteko, pentsatze dugu, lokal hau txikia gelditzea gustatuko litzai dauke, baina, momentuz, hemen hasiko gea. Lokal peskera, azien kostera hau da, arrantzalien diversifikazioako. Eta arrantza eta saio nola daun, diversifikazioa izango litzake geure produktua, balor añadido bat eman, produktu. Bazkao burua, beste produktu gehiago, produktu berri gehiago, baina berria behar du, porque hain kantidade txikilean ezin da kompetitu... Dana olarruekin. Enpresa handiakin ezin da kompetitu gauza berdinak iten. Porque volumen txikiak hau, baina balor añadido handia espero dugu ateatzea gure produktuai, konsumidoriei gustatzen bazaio. Guen lonjan gaude, etorri gara obradoretikan, eta esplikatuko izuet nola egiten dugun olarru lehorketa. Behin olarrua harrapatzen duenean, nasetan, Manuelako itxasontzian, egiten dugu lehortu. Eta lehortuta gero, gelditzen da ikuste zuen bezala, olarrua, hori, disekauta, izatean bezala. Behin olarrua lehortuta dakagunean, egiten dugu trituratu. Eta horrela gelditzen da. Gero hau bere berdurakin nahazten dugu, eta iristen gea sopara, izango litzake. Sopa hori prestatzeko oso erresa da, bakarrekin behar da
ura 300 mililitro ur gehitu, kasuelan jarri, zutan jarri, eta 8-10 minutua irekiten hasteanean listo dago prest jateko. Bueno, eta guai jungo nez ja olarrua prestatzea.